Buruz hitz egin dugunean, esan dugu, gure erretina 130 milioi inguru nervioz osatua dagoela. Nervio horien zeregina begietara datorren informazioa jasotzea eta nervio optikoaren bidez garunetara eramatea da. Norbaitek esaten badigu, sagar berdeen kolorekoa zen, bai, bere jertzea sagar berdeen kolorekoa zen, gutariko bakoitzak berde bat ikusiko du bere buruan. Are gehiago, sagar berde bat erakusten badizuet, zuetariko bakoitzak berde mota bat ikusiko dio sagarrari. Beraz, pentsa dezakegu oso zaila dela guretzat koloreak gogoratzea. Izan ere, gure ikusmenaren oroimena oso urria da, gure entzumenarenarekin alderatzen badugu adibidez. Dena dela, txikia izan arren eduki badaukagu, eta askotan oso baliagarria suertatzen zaigu. Filma bateko eszenak gogoratzen ditugunean esaterako. Ea bada, koloreen munduan murgilduko gara berriro, ikusmenaren oroimenarekin zerikusia duen oro ikasteko. Objektu bati, edo zehatzago esan da, objektuaren gune edo puntu zehatz bati begirada luzatzen diogunean, erabat fokaturik eta osorik ikusten dugu. Inguruko gainazal eta objektuak aldiz, apur bat nahasi. Hau horrela da, gure erretinaren erdian fobea deitzen den gune txiki-txiki bat daukagulako. Begiaren alderdi honek 0,4 milimetroko diametroa dauka, eta gure ikusmenaren zolitasunaz arduratzen da. Horregatik, gure ikusmenaren zolitasuna txikiagoa izaten da, begiratzen ditugun objektuak haren erdialdetik aldenduago dauden neurrian. Zerbaiten edo zerbait horren alderdi baten fokatze zuzena lortzeko, begirada biratu egin beharko dugu fobearen erdian kokatu arte. Egia esateko, mugimendu hau pertsonok, denok, oharkabean egiten dugu, baita animaliek ere. Fobearen erdialdetik, urruntzen dugun neurrian nahasiago ikusten dugu. Aldi berean, objektuetatik zenbat eta gehiago urrundu, orduan eta ahalmen handiagoa galtzen dugu euren koloreak ikusteko. Ikerlarien arabera, gure ikusmenak lehenengo berdearekiko sentikortasuna galtzen du. Ondoren, gorriarekikoa, eta desagertzen azkenak ziana eta horia dira. Bi kolore aurrez aurre jartzen direnean, ikus egoera berriak antzemango ditugu. Horrela bada, horiaren eta beltzaren arteko kontrastea omen da oberen antzematen dena. Zuriaren eta beltzaren arteko kontrastea ikuspen ertainekoa dela esan daiteke. Gorriaren eta berdearen arteko kontrastea ikuspen gutxikoa da eta begientzat narritagarria. Berdearen eta zianaren artekoa hutsala da. Baina zer gertatzen da kolore ugari erabiltzen duten publizitate esaldien aurrean? Ondoren, konposizio batzuk ikusiko ditugu. Hasteko, esango dugu, elementu grafiko ilunak ondo argiaren gainean hobeto ikusten direla elementu argiak ondo ilunaren gainean baino.
Zuri beltzeko konposizioak ez dira uste bezain ongi ikusten, naiz eta inprimategietan erruz erabiltzen diren. Gorria eta berdea nahastea erabat baztertu behar da, jakitunen arabera noski. Oftalmologoek esaten dute, izkiak zenbat eta gehiago ezberdintzen diren orduan eta errazago irakurtzen direla. Beraz, izki trinkoz idatzitako esaldiak irakurtzeko zailenak ohi dira. Diotenez, izkiek altuera, volumena eta zabalera berdintsua izateak asko zailtzen du izki batzuk eta besteak bereiztea.